Batetik gurasoak, aita eta ama, gara hartako kultura edo literaturan nagoan jente garrantzitsua ziren. Ama feminismoaren aitzindarintzat jotzen da. Amaik, Meri Jaio eta Amaika egunera hiltzen, eta beti izan zuen amaren galderaren esama hori. Baina bestetik aita ere oso momentu baten filosofo radikal oso ezaguna izan zen. Gero haien arteko harremana beti izan zen oso tirabiratxo eta aitak bizkat bazterrean utzi zuen Meri, hori ere liburuko pasatu batzuetan edo gauza batzuetan ikusten da, baduela hor oihartzun bat. Eta esan daiteke aitaren famari esker ezagutu zuela bere bizitzan garrantzia izan zuen beste pertsona bat, Shelley poeta, berzi bai Shelley poeta. Iñaki lehen aipatu duen bezala, Meri Shelley kokatzen dugu nolabait erromantizismoaren garai hortan, novela gotikoa, bizkat dekadentzian zegoen garai baten idatzi zuen Frankenstein. Novela gotiko hori gaindituz, ez alde batetik, ez da berez novela gotiko puro bat, ez eta alakotzako izan den. Eta orduan, eta Shelley poetak miresmena zion Meri Shelleyren aitari eta haren etxera agertzen hasi omen zen, hango tertulitan eta parte hartzera, non bide batez kontatzen den, zera Koleritzek lehenengo aldiz irakurri zuela Marin Elzarraren balada, hango tertulitariko batean, eta aipatzen du gero Koleritzen egunerokoetan aipatzen da, han irakurri duela eta halako eta besterako zeudela eta baita ere Meri Shelley eta bere aizoparen bat ere, eta komentatzen du ume horien presentzia. Eta orduan batetik, Merik bizi zuen giro intelektual momentu hartako aintzindari hori, eta gaitzen da berizitzen Shelley poeta. Berzi Shelley momentu hartan gizonezko ondua da, baina maite mintzen da Merirekin eta ies egiten dute. Eta hor gazten da, Europan zehar hainbat dibilak egin zituzten, bizkat Inglaterrako giro presibotik edo iesi, eta oso bizitza gora beratxo izan zuten, hainbatzen gara esan zituzten denak izitza izkien bat izan ezik, eta hor, bizkaten literaturan mito bihurtu den garai baten esortzen da, Shelleytarrak Byron ezagutu zuteneko uda hori, Byron Suitzara Geneva, Lehman lakura aldatua zentan bizi zen, eta Shelleytarrak ere bertara zirula basatzera. Eta, giro intelektual horretan, Meri Shelley bera kontatzen duenez, sortu zen Frankenstein ideia eta horrez izen idazten. Hasi ziren gau batez, mamu ipuinak eta kontatzen, eta Byronek, esan zen beste idaztegiatik ez zuten idazten bakoitzak olako beldurrezko historia bat, eta nahiz eta Byronek eta Shelley alde bat erotzi zuten jarraian asmo hori, Meri, bere horretan, Amerikatu zuen hori azteko lana, eta inspirazio moduko batez edo, egun baten erdian etxetan dagoela, historia hau etorri zitzaren burura, eta beldur handiaman eragin zion berariari, eta nahi izan zuen halako beldurra beste eragingo zion historia bat idatzi. Eta hori da berak ematen duen mentxia, baina gero ikusten da, Meriren bizitzarizkatik gertu dutenek, eta haren egunerokoetan eta begiratuta, ez dela kasualitatea halako historia bat asmatzea. Oso pertsona jantzia zen, garai hartarako eskuntza handia zuen, eskuntza hona jaso zuena, irakurtzalean morgatua, baina denetarik irakurtzen zuen, gainera ez bakarrik literatura, baita zientzia ere, eta baita Shelley, Senarra eta Byron, nahiz eta guk beste irudi batekin lotzen ditugun, poeta romantikoen irudi horrekin, zeuden garaiko zientzialari edo elite zientifikoarekin lotuta eta interes handia zuten zientziaren aurrerapenean. Meri Shelleyk ere hori guzti hori edan zuen,